Haze haizea. Paperak eramango ditu. Baretu da. Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Asmatu beharko duzu beti bezala. Adi. 2 lagunen bizitokia etxe urdin eta zuria. Bientzako tokia egon arren, bata dagoenean, besteak alde. Bai bitxia. Asmatu duzu? Arrasto de pistaren bat behar duzu? 2 lagunentzako bizilekua. Etxe urdin eta zuria. Hola ematizu pista, goian da eta. Bientzako lekua egon arren, oso handia delako. Bata dagoenean besteak alde. Zeintzu dira alde egiten duten bi hoiek? Bete-betean aman duzu. Horregatikan, gaurko ipuinaren izenburua, honako hau dugu. Lur, ilargi eta eguzkiren alaba. Kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, min gainatera, eta zuloan gorde. Ni kontari eta zuek entzule. Neskamutilok, aspaldi, baina aspaldi, bargauean ez da, atzogoizean ez da, aldekila. Zeruan sekulako festak egoten omen ziren. Han ibiltzen ziren planetak, sateliteak, izarrak, denak parrandan, Imaginatu behar ditugu gizakiak baldira bezala. Haien buruarekin, haien besoekin, gorputza, hankak, erabat gizaki itxura, eman iezaiezue. Eta festa haietan, denetarik zegoen, adibidez. Festa horietan agertzen zen Merkurio, baina badakizue Merkurio txiki-txikia da. Eta Merkurio hori esaten zioten, segi etxera txikito, hemen ezintzara egon, jo, pelas! Festa haietan egoten zen Marte, arte martzialak karate eta judoa egiten zuen dantzarekin batera. Festa horietan ere bazen artizar, bakizue Venus, beti dotore, aldiro, soineko berri bat estrenatzen zuelarik. Eta jakina, han ez ziren falta, ez da Jupiter eta Saturno, badakizue hoiek gasa pila bat daukate barruan. Eta orduan hor egoten ziren izkin batean, puzkarra bota, parrez, eta dena, iritsi dira, bai, Jupiter eta Saturno, bai, hemen daude, eta besteak parrez. Ezin puzkerrei eutxi, hainbeste gaz dute, hauek barruan. Eta jakina, baziren, Urano eta Neptuno, baina hoiek barrutik izotza dute, diotenez. Eta orduan hor egoten ziren. Hotz. Ez pozik, ez triste, ez aserre, hotz. Eta jakina, dantzarik ez zuten egiten. Eta guztien erdian, denentzako ikusgarri, ikuskizuna ematen, eguzki, edo eguzkia, 2 modutara dituko diogu. Nola nahiago duzue? Eguzki, zu bezala? Eguzki, antxe, bere hile horia, gorputz liraina, mutila zen, ez dut esan, mutila zen, eta han egoten zen, dantza eta dantza, sekulako txiste onak ere kontatzen zituen, oso trebea zen, xarma handia zeukan, denak erakartzen zituen, hor egoten ziren danak eguzkiari begira. Baina, ilargi etzen festa hoietara joaten, izan ere lotxa ematen zion, bere burua begiratzen zuen, ispiluan, eta esaten zuen, baina ni oso txikia naiz, ni txuriegia naiz, kraterez beteta dakat, aurpegia, zer da hau, gaztetako grano hoiek badakizue. Dana gazteak eta nerabeak eta adolescentiak ziren, planeta eta izar eta satelite guztiak garai hartan.
Eta orduan ilargi etzen joaten, naiz eta entzuten zuen oso ondo pasatzen zutela, eta joateko amorratzen zegoen. Baina egun batean, galdetu zion, bertara joaten zen izar txiki bati, eta hark esan zion, zatoz, han denetariko jendea dago, ez zara erraroena izango. Eta kontatu zion, nola bazen Merkurio txiki hori, nola bazen Marte, nola bazen Artizar, nola bazeuden Jupiter eta Saturno, nola zeuden Urano eta Neptuno, eta eguzki, eta pentsatu zuen, bueno, tira, denetariko jendea baldin badago, nik ez dut arreta deituko. Soineko bat prestatu behar dut. Baina soineko bat probatzen zuen bakoitzean, egun batean handi, bestean txiki, bakizue ilargian neurriz aldatzen da. Lehenengo zailtasuna arropa. Eta esan zuen, tira, egun hartan bertan, gorputzean sartzen zaidana. Eta han agertu zen, han joan zen, zuzen, ireki zuen, festa egiten zen gelako atea, eta ikusi zuenan, ze ondo pasatzen ari ziren. Bakoitza bere moduan dantzan, esan dugun bezala. Ta ilargik, lehenengo gauza ikusi zuena eta arreta ditu ziona, nor izango, zer izango eta eguzki! Dantzan dena ematen, bere dantzeteko modu berezi horrekin, eta ilargi txoratuta. Ze guapua den, ze lepolita dakan, ze gorputza, hazi purditxoa, ai, nire nobioa izango balitz, ze muxu mango nioke, Baina nik, nola lortuko dut eguzkik niri begiratzea? Txiki-txikia naiz, aurpegiak krateriz beteta daukat, eta gaur nago, eta bihar, eta hortzi... Gehiegi aldatzen naiz, naiz inoiz bere gustokoa izango. Talako batean, dantzan hasi zen ilargia, baina dantza hartan, bururatu zitzaion neurriz aldatzea. Hasi eran oso, eta gero... Agertu desagertu, orain lodi, orain fin, me, zilar kolore horrekin. Zilar koloreko jantzi baizuen gau hartan. Eguzkik, berehala ikusi zuen zerbait arraro egiten ari zela. Begira geratu zitzaion, eta izugarri gustatu. Han elkartu ziren, ilargi eta eguzki, dantza eta dantza. Eta elkarri eskua eman, eta elkarrikutu zutenean, sekulako sorpresa hartu zuten. Izan ere, eguzki bero zegoen, eta ilargi hotz. Eta ilargik, sentitu zuen alako berotasun, epeltasun, gozotasuna eguzkiri eskua ematean. Eta eguzkik, freskotasuna pasazuen aurpegitik ilargiren eskua. Eta erotzion eskua askatu. Eta ilargi pozik, noski, dantzan jarraitu zuten, dantza, gau guztian ez ziren separatu. Eta horrela geratu ziren berriz ere hurrengo jaian elkartzekotan. Eta hurrengo jaian ere hurrengo festan elkartu ziren, dantzan ibili ziren, eta hurrengoan, eta denak hasi ziren esaten, oi, eguzki eta ilargi eta eguzki, nobia egiten ari dira, Eta bai, egin ziren nobia. Eta erabaki zuten elkarrekin bizitzera joatea. Begiratu zuten unibertsoan, eta aurkitu zulo beltz bat desertua, inorretzona, eta bertan etxetxoa eraiki. Eta badakizue zer egiten duten nobio eta nobioek. Ez? Zaite konturatu? Zer egiten duten? Batzuk asko eztabaidatzen dute, bai. Baina nobio eta nobioek normalean hasieran batez ere, zer egiten dute? Hori da, musuak eman, eta elkar besarkatu, eta laztandu, eta gero era joaten dira, eta esetasun horietan ez gara sartuko, zertarako dituzu aita eta ama, hori ere, azaldu beharko dizuete. Edozein modutan, gure lurrari jarri zitzaion horrela.
bere tripa. Ta ikusi nahi duzue, handi ze atera zen? Zer ote zuen ilargik? Oi, tripa potolo tripatzara hortan zer ote zuen? Ahordun zegoen, bai, jakina. Eta, bueno, urteak pasa ziren, ze planetek eta sateliteek denbora gehiago behar dute jaiotzeko. Ez gu bezala gu 9 hilabetetan ja, oi, badatorrela. Eta handik, atera zen, planeta txiki bat, ez oso handia. Bai, asmatu zuen lurra, lur planeta jaio zen ilargiren tripatik, sabeletik. Eta hasieran bikotea oso zoriontsua zen. Ze badakizue, ume bat gure bizitzara etortzen denean normalean, batez ere hasieran, bizipoza handia izaten dugu helduok. Eta, ara, etxe hortan prestatu zuten gelaska bat, lur planeta, bertan, utzita ezta. Baina, ara ze gertatu zen, ilargi eta eguzki oso desberdinak ziren. Ilargi oso isila zen, isiltasuna gustatzen zitzaion. Lasaitasuna. Gustatzen zitzaion, manta askorekin lo egitea. Eta eguzkiri berriz dena sobratzen zitzaion lotarako orduan, manta guztiak kentzen zituen. Eta eguzki beti ari zen, dantza eta dantza begiratu neri. Ilargi kasu egin begiratu neri, ni naiz izarra, ni naiz super izarra. Eta txistea kontatzen, esan dugun bezala beti arreta deitzen. Eta noski oso desberdinak zirenez, azkenean konturatu ziren, ezin zutela elkarrekin bizi. Eta etxe desberdinetan bizitzen hasi ziren. Baina noski lur planeta erdian geratu zen. Eta zer, eta nork, eta nik, eta zeinek, eta noiz. Azkenean erabaki zuten, zaintza nola partekatu. Eguzkik esan zuen, bueno, nik egunez zainduko dut. Bai, eta txisteak kontatuko dizkiot. Horregatik neskamutilok, eguzkia egunez ikusten dugunean, bizipoza ematen digu parre egiten dugu zeren txiste bat edo beste kontatu digu, naiz eta igual oso ondo ez garen konturatu. Eta ilargik esan zuen, ondo da, nik gauez zainduko dut. Isiltasun horretan goxo, belarrira ipuinak xuxurlatuko dizkiot. Eta horretik gauez askotan ilargia izaten dugu hor zaindari, ezta, zeruan. Gu, isiltasun hartan, goxo, lasai gaitezen. Baina, konturatu bazarete, badira egunak, non ilargia ikusten den, ezta? Horrelakoetan ilargi guri begira egoten da, lur planetari begira. Zergatik? Falta motatzen gaituelako. Oso luzea egiten zaio, egun guztia, gaua iritsi arteko tarte hori, ezta? Eta badira gau batzuk non ez ilargi, eta jakina ez eguzki, inor ere ez dago zeruan. Horrelakoetan lainoek estaltzen dute zerua. Eta hor, ilargi eta eguzki hizketan hasten dira. Eta zertaz, eta nortaz, beraien alabari buruz, lur planetatxoari buruz, zemoz jaten duen, zemoz lo egiten duen, ze behar duen urrengo txandarako, nire etxean ze utzi duzu, zurean zer dagoen, banandutako gurasook egiten dugun bezala. Baina neskamutilok ez ahaztu eguzki zein ilargi, beti lurrak jasoko duela sekulako maitasuna eta ez dela inoiz bakarrik egongo. Eta hau alazan, alaz bazan, sar dadila kala bazan, eta atera dadila, zure leiotik zeruari begira, zeruko plazan, eta gustatu zaionak txalo jo dezala.